hori da. Hemen puntu honetan, legea lehenengo zirriborrotik orain arte puntu hau junta aldatzen, eta argi daukagu izan gara jasotako presioa dela eta Katalunia bai hemen bigarren beste hizkuntza ofiziala daukagun elkarteak ez. Eta hor egon dira hainbat momentutan hasiera baten egia da legeak esaten zuela irakaskuntzako hizkuntza izan behar zela gaztelania, gero hori jun dira lehuntzen, hori badirudi kendu dutela, azkeneko zirriborroan eta legebiltzarrean azkenekoan badirudi onartu zela emendakin bat horren inguruan ere bai, porque luego komentatu zuten izan behar zela una proporción razonable, horrela esaten zuen legeak hitzez hitz, gaztelaniaren presentzia, hori ere badirudi kendu dutela, baina beti menpe gurasoen lan dauda. Baldin badaude ikasleak A eredua soilik nahi dutenak, hori errespetatu behar da. Eta erketzek esan duen bezala, lehen orain arte hemen egin dara izan da, guazen gure hizkuntzan murgiltzea ikasle horiek, eta hori erabat hori inpregnatuta zegoen bizitzan, herrien bizitzan, hirien bizitzan, hori horrela zan, eta inortik zeukan zalantzarik horrela izan behar zala, inkluso eredu aurrein arte, gaur egun daukagun ereduaren aurrerago juna bagenu, A eredua desagertzeko bidean zegoen, eta gaztelania bermatzen da gaztelania ematen dela eta gaztelania hitz egiten ateratzen direla ikasle guztiak eskolatik. Orduan, hor interpretazioa ere, nola interpretatuko da, oso labainkorra izan daiteke. Baina, argi dagona, Arkaitzek esan duena, edozein modutan erdera A eredua bermatu behar dara, eta ikasleak garraiatu izan behar badira, edo beste eskola batera joan behar badute, gobernuak asumitu beharko du ikasle horien gastuak, baina bermatu behar da gaztelania soilik ikasteko aukera. Gobernua, tokiko administrazioko gobernua. Pentsatzen dugu. Akaso honetan Eusko Jaurlaritza behar. Ikerre komentatu duena, kompetentzia ditu, entre comillas, ikusten da, orduan momentu honetan hainbat gauza rekurrituta daude, eta ikusiko da nola aterako da. Baina eraso euskerarekiko gu lehenengo momentutik, gu esaten dugunan ez esaten gu, esan nahi hizkuntza irakaskuntza munduan mugitzen garenok, eragile denok, oso eraso larria euskararekiko, euskararen kontrako eraso larria lehenengo momentutik ikusi dugu. Eta, naiz eta lehuntzen jundan, gauza aldatzeko bidean egon daitezke, arriskutsua izan daiteke.